da 10. Urtea antolatzen dela, eta nola egia da oso ekintza politia da herrian, urtero jarraitzen dugu egiten. Eta hemen berezitasuna dortxala neskak eramaten du, eta hoi da, mutilak ez dauka dortxalik. Hemen dago ibilbide etxo bat zizurkil zeharkatzen duna, eta Bilabonan sartu aurretik berriro buelta, eta dia 4 buelta, 5 kilometro esan dezun bezala. Helduenak 14 urtetik aurrera, eta beste guztia txikien umen krosan atatzen dira. Txiki-txikitatik 13 urte arte. Egia da beti azkenean hasieran gaur adibidez ematezun ez dela jendea hurbilduko, baina ikusten dezun bezala jende animatu da, eguraldia ere gure alde dago, así que ondo. Berez gaur bakarrik krosa da eta bihar azten dira festak txupinazoakin, baina hasiera extraofiziala bezala gaurkoa da bai. Dira herrietan, armarria hirietako balkoietan, animaliak lasailar dezabale. Azterketa politia izan da, bigarren bueltako aurreneko 3 jarria buruan, eta bageniekin horri biliko genela, aurrena, bigarren edo 3. Nahiko bizi junda eta guztua gatu beha. Lehen urte ningen itun cross misto batzuk errezilen, haude bai ingen lehen urten, eta zean enun ingen zarautzen, eta bai bilta gaude biok. Eta lasterketa askotan de baita elkarrekin atatzea. Osea, naiz eta individuala izan, ohitura deu bio batea iteko. Nik espero aurren ibiltzea bai, irabaztea beti bakarra izatea, eta bentsat ondo atazaigu. Erritmo bixin jungea eta izkenako bukature nahiko bizkorrin dugu da guztua gatu beha. Oso guztiak, karrera guztien grupuen jungea, eta azkeneko bueltan erdialdien bizkar ritmo azkartzen hasi dien, hilelen indebenak eta hoxe ezin zehigu. Egizan, ni asfalto nahiko biltzena, hasta maite, asfalto baino gehiago mendian ibiltzen da, bi hori gustatzen zaigu korrika egitea, karrera ikusi dugu batera egin aldala eta hona torri gara. Ibilbide politie, nik nahi dut egi esan batzuntzako aspergarrileo iruditzezako zirkuitu baten bueltak emati, baina niri asko gustatzen. Baina sentimendu,